Dugu hemen Go Mobility 2018ko parte hartzaileak ezagutzen eta kasu honetan Itziar Zenoz dakagu gurekin, marketing zuzendaria zera Lau Teknikerren, ezta? Bideo bat ekarri diguzu aurkezpen moduan, nahi baduzu ikusiko dugu bideoa lehenengo eta horrela aurkezpen moduan edukiko dugu. Itziar, ikusi dugu bideoan zein den egunerokotasuna Lau Tekniker honetan. Konta iguzu pixkat mugikortasunak erekin ze lotura duen teknikerrek? Bueno, bideoan ikusi dugun bezala, gu dauzkagu
lau area edo bloke espezializaziona teknologikoki, eta horretan nik esango nuke mugikortasunarekin lotura gehien daukana da hona ekarri ditugun bi demostradoreak. Alde batetik motor elektrikoen diseinua, garapena eta fabrikazioa, eta gero potentziako konbertidoreak, elektronikarekin erlazionatuak dauden gauzak, eta gero ere tribologia munduan dauden beste garapenak ere lotura daukate mundu honekin. Ze merkatutan zaudete mugikortasun arloarekin? Momentu honetan guretzako, teknikerrentzako sektore oso garrantzitsua automoziokoa da. Hemen Euskadin automozio sektoreak indar handia dauka, enpresa asko daukagu, konponente asko egiten ditugu, eta ezinbestekoa da guretzako fabrikazio aurreratuan mugitzen garen hori eta teknikerror dago, eraldaketa hori, etorkizunerako mugikortasun hori bat egiteko automazioak eraldaketa izugarria egin behar du. Gaur egun fabrikatzen ditugun produktuak eta moduak aldatu egin behar ditugu. Orduan, gaur egun hortan ari gare lanian eta ere prestatzen ari gera enpresei ibilbide horretan laguntza edo kolaborazio proiektuak egiten datorrena gaur garatzeko. Ze aurkeztu duzu Go Mobility azoka honetan? Esan bezala, bi elementu nagusi ekarri ditugu. Bat, ekarri dugu motore elektriko bat, azkenean etorkizuneko mugikortasun honetan prestakuntza ezberdinak eskatuko dizkiogu motor elektrikoari, bai eko aldetik izateko, baina ez ditugu ere mobilitateari erantzuna emateko kapazitate aldetik, gero energia aldetik independentzia eukitzeko eta almazena, daude eskakizun asko. Orduan, beste generazio motor batzuk sortu egin behar ditugu, eta gu momentu honetan proiektu garrantzitsutan gabiltza, hemendik urte batzutako motore elektriko berriak esandako karakteristika guzti hauek batzen dituen motore modeluak garatzeko proiektutan gabiltza, eta ekarri dugu esenplu bat, demostradore bat, motorra hor daukagu, ipinita, eta ze karakteristika eta ze erronka lantzen ari dira momentu honetan pixkat erakusteko. Ekarri dugu motorra ez da bilar ezin dugu erabili. Oain probetan dago, furgoneta batean ipinita dago eta probetan dago, baina bai nik uste interesgarri dela eta lehen ere aurkezpenean diputatu jaunak esan duen bezala, ze erronka daude, ze agente gaude, adibidez, zik energikunekin, gu ere lan lineak dauzkagu, kolaborazioa, bai enpresa, teknologi zentuak, zikak danak kolaborazio eta networking garrantzitsuak egin behar ditugu, azkenean bakoitzak dakinaren arabera dana juntu eta hemen espazio garrantzitsuak ditugu, bai Gipuzkoan eta bai Euskadin, pixkat erreferente izateko etorkizunean mugikortasun ezberdin honetan agentzi edo erreferentzi moduan ibiltzeko. Esan dugun bezala lehen edizioa da, Go Mobility 2018 edizio hau. Ze espero duzue? Nik uste dut lanean ari geanok jadanik motor hauek diseinatzen eta garatzen, gero ere beste potentziako konbertidore bat ekarri dugu ere, gu lanean ari gea. Eta Gipuzkoan eta Euskadin beste enpresa eta zentruk ere lanean ari gea. Orduan nik uste puntu edo meeting point bat jartzea, eta guzti hori ikustea, bakoitzak bestiak egiten duna ikustea, erlazioak edo kontrasteak egitea, nik uste dut interesgarri dela. Lehenengo edizio honetan nik uste dut espektatibo horiekin etorri gehala, ikusteko bestek egiten nahi diran, nahiz eta jakin, baina ez
ez dago beti sobran ekartzen duten beste enpresa batzuk ekartzen dutena ikustea, kontraste hori egitea, eta, bueno, erlazioak etorkizunean beste proiektuk eta beste garapen batzuk martxan jartzeko aukera ukitzeko leku aproposa da. Eskerrik asko Itziar, sorte ona opa dizugu zuen etorkizuneko proiektu horietan, eta mila esker gurekin pixka bat egoteagatik. Eskerrik asko zuei.